kontuz nahi duzunarekin, zeren eta egin lortzen duzu. Eta hori gertatu zen Irlandan. Lortu gendun gure independentzia zati handiena, ezta? Eta gero, hori gailiko ez da beharrezkoa. Ez da beharrezkoa. Eta hori da, nire iritzi, ezta? Eta gero, eskolan ere bai, hezkuntza moduan nahiko txartu izan zen. Eta nik ennaiz inoiz gailikoaz bizi. Esan behar dut, baizik eta eskolan ikasi eta modu txara, ez da. Amaitzeko Barri, gauza ezberdin baten inguruan galetu nahi dizudala, baina sartu nahi dut bai edo bai elkarrizketan. Begira da, pixka zabalduko dugu eta ekialde hurbilera begira jarriko gara azken galdera batekin. Zergatik ekialde hurbilera begira? Badelako Euskal Herritarrok eta Irlandarrok partekatzen dugu sentsazio bat, idei bat, Palestinarekiko elkartasun hori. Elkartasun hori politikeretan ikus dezakegu, baina bereziki kaletan herritarrek ditutako protestetan. Zergatik enbeste elkartasun Irlandatik Palestinarekiko? Europa mailan gutxi ikusten dugu hori, Bai, hau da, erantzule oso eresa da, ez da, guk ere badekigu errepresioa zein den. Eta zer den, hemen Euskal Herrian ere bai, nola ez, ondo ulertzen dugu, zer den errepresioa, eta orduan argi eta garbi. Guk jasan baldin badugu nola ez dugu elkartasunez jokatuko, baita errepresia sufritzen dutenekiko. Bai. Barri Manli esan bezala dagoeneko 36 minutik gora gabiltzala, beti bezala estu ibiltzen garela saio honetan elkartzetak amaitzerakoan, Pillo, eskertzen dizugu naizeko erreakzioraino etorri izana, zure bizitzaren berri emateko eta bereziki Irlandaren inguruan hitz egiteko, jakizu, hemendik aurrera nahi duzunean, hementxe izango garela bazuk nahi duzun horretarako. Plazara hondia izan da egoi eta sorte hon, eta mila esker berriz. Zuri. Mundu bat, herri. Oh, then tell me, Sean O'Farrell, tell me why you hurry so. Hush, you woke, hush and listen, and his cheeks were all aglow. Gaurko atalari amaiera emateko ezin hobe iruditu zaigu jarri berri dizueguna bestia The Rising of the Moon izenekoa ilargia altxe egiten denean bezala baipatu daitekena. Balada ospetsu honek United Irishmen edota Irlandar batuek Britaniar soldaduen aurka izandako bataila bati egiten dio erreferentzia 1007. Telesaiak inoiz ez, sopan etzan da ez banago. Inoiz ez, kapitulu berririk ez maiteaz badago. Zatoz Euskal Telera eta orain Netflix eta Prime ere emango dizkizugu. Haze gogoa inoiz erabiliko ez duzun urrengoa zer den jakiteko. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Zure garapen pertsonal eta profesionala bermatzen duen lanbidea. Etorkizun seguruago bat guztiontzat. Ertzaintzan eta Euskadiko udaltzaingoetan sartzeko deialdi bateratu berria. Zatoz Euskal Poliziara eta eman zure onena. Kaixo, ni Leire Esteban naiz, arte zuzendaria eta Iruñakoa naiz. Leitxart bezala ezagutzen naute batzuk Instagram batik. Zuk daukazun iritziengatik nik gaztea eta emakumea ikusteaz, baina ezin zaituz sinetxi edo zuk esaten dezuna ez du balio, nire iritziak inposatuz, eta badaude zoritxarrez bizitza honetan eta mundu honetan argazkilaritza zuzendari oso heldua, beraiek pentsatzen zutenarengatik nire burua ere sinesgarritasun falta izan dut niregan eta gertatu zitzaidanean izan zen oso gogorra. Euridenboralearen okerrena pasatu da, atertuta ibaien eta erreke mailak berantz doaz.
Azken orduetako euriteak arazo ugari sortu dituzte gaur. Zenbait erreka gainezka egin dute eta larrialdi planak jarri dituzte martxan erakundeek. Goizean zehar, ibaiek zenbait puntutan gainezka egin dute, batez ere Gipuzkoan eta Gasteizen. Orain, Gipuzkoako arroen zati garaiak kenduta, emariak egonkor daude edo geisten ari dira. Bere onera etorri da eguraldia eta ondorioz, ibaietako alerta mailak berantz doaz. Natura hiltzen ari da, zientzialarieko hartarazi diotenez, inoiz baino abiada azkarragoan. Horren irakusle da Europan ekosistemen 80% egoera kaskarrean daudela eta lurren 70% pobretuta. Naturagunen galera eten nahian eta egoera irautzeko helburuarekin Europako Batasunak natura leheneratzeko araudia ezarriko du indarrean. Europarlamentuak gaur goizean onartu du Europar Kontseiluarekin adostu zuen testua eta orain soilik falta da azken horrek akordioari formalki bide ematea. Hori eginda Batasunak konpromiso hartuko du lur eta itsas eremuen 20% leheneratzeko 2030 urtea baino lehen. Kultura gaietan Ura bere bideanen edizio berria aurkeztu dute. Sorte deno sentitu nazela, zikeratik proiektu honetan parte izetiez, ez dakit lehenengo kontzertuen igual meretxe urten euskazan, edo 18 ez dakit, eta artista baten modun tratau izana beti proiektua, naiz eta txikiza izan da, bai adinez, bai proiektu modun, hori hemen nabarituten da zelako garrantziz edekon kulturak. Eta urte bat diska aurkezten eta batean horrelako bek erraldoi batean abesteko aukera izatea, kriston pasada da, eta oso motibatuta ez, zenekoen ere buruan. Pizkat surrealista inkluso bihurtzen da, etxean gitarra soilez idatzi dudan abesti bat, Fernando arreglo bat prestatu eta joko dugula orkestarekin, koralarekin. Arratsaldeon, martxoak 8ari begira, Nafarroako gobernuak martxoaren 8irako sentsibilizazio kanpaina aurkeztu du, hainbeste lortuta hainbeste lortzeke feminismo gehiagorekin aurrerantz jarraitzen dugu lelopean. Felix Tabernak eta Patrizia Badek martxoaren 8an ospatuko den emakumeen nazioarteko egunaren sentsibilizazio kanpaina aurkeztu dute, hainbeste lortuta, hainbeste lortzeke, feminismo gehiagorekin aurrerantz jarraitzen dugu lelopean. Egun honetan ere violetaz pintatuko dute artxiboko fatxada eta Nafarroako jauregia eta hainbat ekintza eginen dituzte egun horretan zehar. Nafarroako gobernuak atzo aurkeztu zuen datorren martxoaren 8an ospatuko den emakumeen nazioarteko egunaren harira edatuko den sentsibilizazio kanpaina. Hainbeste lortuta, hainbeste lortzeke. Feminismo gehiagorekin aurrerantz jarraitzen dugu. Mezu horren bidez, foru gobernuak adi jarraitzeko beharra nabarmendu du berdintasun kuota esanguratsua lortzen jarraitzeko. Felix Taberna berdintasuneko kontseilariak eta Patrizia Badek hitz egin dute prentsaurrekoan. Tabernak zioenez, gizarte berdinzaleago baterantz aurrera egiteak onura soziala dakar guztiontzat, emakume zein gizonentzat. Tener la igualdad entre hombres y mujeres no beneficia exclusivamente a un colectivo, sino que beneficia al conjunto de la sociedad. Beneficia al conjunto de la sociedad y en ese sentido tendremos una sociedad más inclusiva, más saludable, más integrada. Bestalde, Patrizia Badek mugimendu feministaren eskaerei esker lortutako lorpenak aitortzeko beharra azpimarratu du. Desde el compromiso institucional con las políticas de igualdad en este gobierno feminista, seguimos situando la igualdad en el centro de la agenda política. Entendemos imprescindible apostar por campañas de sensibilización que pongan en valor lo logrado. Aurtengo kanpainaren fokua egiteke dagoen lanean eta egiturazko desberdintasunaz jabetzen ez diren edo gizartea jada berdintasunezkoa dela pentsatzen duten herritarrak sentsibilizatzearen garrantzian jartzen da.
kanpainak 55.000 euroko aurrekontua du. Bideo bat ere egin da, 1931an emakumeen boto eskubidea onartu zenetik lortutako lorpenak biltzen dituenak. Gainera, martxoa 8 dela eta, Nafarroako gobernuak adierazpen instituzional bat eginen du eta bioleta kolorez argiztatuko du emakumeek beren eskubideen alde egindako borrokaren ikurra Nafarroako artxibo zaharraren fatxada, baita Nafarroako jauregian ere. Etxe bizitza gaiari helduz, Eusko Jaurlaritzak igandean iragarri zuen helegitea jarriko ziola Espainiako etxe bizitza legeari, zerbitzu juridikoek egindako txostenak ondorioztatu duelako legeak autogobernua urratzen duela. Bien bitartean, Batu etxe bizitza sindikatuak salatu du, Basaurin 11 familia etxegabetuak izateko arriskuan daudela. Udalak huts egin die hartutako konpromisoi, eta Etxebidek eta Bidebik Basauriko etxebizitza administrazioak ez digute aukerarik ematen beste bizileku bat emateko. Bidebik auzotarrei egindako presioak salatu nahi ditugu eskaintza horiek sinatzeko. Izan ere, proposamen horiek ez dira haien beharretara egokitzen. Hasieratik ikusi ahal izan dugu enpresa eta udala eskuz-esku joan direla San Faustoko 5, 7, 9 eta 11 blokeak eraitzi nahi dituen hirigintza plana gauzatzeko. Etxe bizitza berriak eraikitzeko. Hori dela eta, uste dugu San Fauston gure bizilagunen etxeak ez ezik Basaurin proiektatzen den hiri eredua ere jokoan dagoela. Bertan bizi gareneratik kanpo. Azkenik, Basauriko herriari dei egiten diogu egoera honen salaketarekin bat egin dezan. Beste behin ere, batzuen interesak besteen behar izanen gainetik jartzen baitituzte. Horregatik, martxoaren 8an mugimendu feministaren deialdiak babestuko ditugu. Eta martxoaren 15ean, ostirala 6:30 Arizgoiti plazan elkarretaratzea egingo dugula. Benetako alternatibarik eskaintzen ez zaigula zalatzeko. San Fauston geratuko gara, San Fauston kaleratzerik ez! Bilboko epaitegiek Bizkaiko Foru Aldundiko 207 administrazio lanposturen egonkortzea eten dute, Euskara eskakizunak proportzioz kanpokoak direla argudiatuta. Epaia irmoa ez bada ere, Euskararen aurkako oldarraldi judizialaren beste adibide bat gehiago da. Hezkuntza Nafarroako Auzitegi Nagusiak eskolae baliogabetu du bigarrenez. Nafarroako Auzitegi Nagusiak bigarrenez utzi du baliorik gabe Nafarroako gobernuak 2021-2023ko aldirako martxan jarri zuen hezkuntza plana eskolae programa jasotzen zuena. Auzitegiak argudiatu du planaren tramitazioan formakatsak egon zirela eta horregatik baliogabetzen duela, eskolaeren edukietan sartu gabe. Ebazpenean, epaiek hezkuntza departamentuari egotzi diote ez duela txostenik aurkeztu arauaren beharrezkotasuna frogatzeko. Ez da azaltzeko ere zein arau geratuko lirateken bertan bera plan berria indarrean sartzean. Gainera, planak egitura organikoan duen eragina ere azaldu behar zuen gobernuak. Genero eraginarekin batera, baina dokumentazio hori ez zuen prestatu gobernuak, epaiek ebatzi dutenez. 2020an hezkidetza programa bertan bera utzi zuen Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak, tramitazioan akats bat zegoela argudiatuta. Beraz, eskolaeren aurkako bigarren epaia da. Maria Txibitek azalduenez, zurratski hau egin nahi dituzte indarkeria sexista ororen aurka prebenituko duen eta genero arrakalak erauztiko dituen eskola eredu bat bermatzeko bidean. Bidasoako trantsizio ekosozialerako behatokia sortu du Bidasoako OPEK
ekonomia eraldatzailea eta lekuko garapena sustatzen duen elkarteak. Behatokia gertutik ezagutzeko Dornaku Lantz B Bidasoako trantsizio ekosozialerako behatokiaren proiektu arduraduna dugu pantailaren beste aldean. Ongi etorri. Kaixo, egunon. Asteko koka gaitezen, zer da B Bidasoako trantsizio ekosozialerako behatokia eta nondik dator? Bai, behatokia heldu da, edozen behatoki bezala azterketarako ariketa bat da, eta honen helburua izango da, trantsizio ekosoziala B Bidasoan nola aplikatzea aztertzea. Eta hau hasi zen lehengo kurtsuan aurkeztu genuen proiektu baten Aldundiaren dirulaguntza sustapeneko dirulaguntza lerro batean, berezia Aldundia eta baita Eusko Jaurlaritza ere badituzte hainbat lerro trantsizio ekosozialerako eta pixkat horren finantzamenduari esker lortu dugu behatoki hau gauzatzea. Eskualdeko datuak ezagutu eta zabaldu nahi dituzue orduan? Bai, hau da, datuak azterketa ariketa bat izango da, nola trantsizio ekosoziala nola aplikatu gure lurraldera. Eta hortarako ariketa ezberdinak egingo ditugu, baina noien artean 3 lerro definitu ditugu, hau da, trantsizio ekosoziala hainbat lerro asko okupatzen dituen ariketa bat da, baina 3 aukeratu ditugu aurtengo kurtsorako. 3 lerro hauek garatzeko gezkirekin, EHUko gizarte ekonomia masterrarekin eta alorrarekin batera praktiketako akordio bat egin dugu, eta ariketa hau beraz, berarekin batera egingo dugu praktiketakoekin batera. Eta 3 lerro zehaztu ditugu, hau da bat lehenengo zaintza alorra, zaintza kooperatiba bat sortzeko aukerak aztertzea, beste bat bada ekonomia sozialak eta polo kooperatiboek trantsizio horretan eduki dezaketen potentziala aztertzea, eta bestetik ekonomia zirkularra hain kontzeptu erabila eta liberean hain abstraktu egiten zaigun kontzeptu hori gure eskualdean lurreratzea izango da 3. lerroa. Eta hortara arituko gara, da 3 lerroek aztertu, eta horiek gurera nola ekarri, nola lurreratu eta aplikatzeko azterketa gune bat izango da. Eta bertan emaitzak agertuko badira ere, bainiko genukena da liketa praktikoena izatea, liketa aplikagarriena izatea ikerketaren emaitza, eta baita prozesuan aliantzak eratzea, ez? Hau da, ez bakarrik gelditzea maila azterketa mailen, naiz eta behatokiak berak azterketa duen helburu, baizik eta ja baita gero horiek lurreratzeko mailaraino, ez? Izatea azterketa, ez maila oso teorikoan gelditzea. Hau da, lurreratzean aliantzak sortuz praktikara ikertutakoa eramatea, ez da? Bai, eta lehenbiziko bai, azterketa fase horrekin ze ikusten duguna da esate baterako, zaintza kooperatibaren gaia azken batean ez da, osastu dugu benetan interesgarria izango zela edo maila teoriko batean interesgarria den tresna bat dela, bion ikusten ditugu gero praktikan lekuan leku, baditugula hainbat zaitasun koska ez, edo hainbat kontu lurreratzeko eta jakiteko horregatikan lehenengo fase analitiko hau. Eta, esan nahi dugu, behatokiarek oraindikan ez du beste inongo faserik zehaztu, uste dugu edozein azterketak baliagarri izateko ezin dituela ondorioak aldez aurretik atera, orduan ez dugu ondoriorik atera oraindik, baina bai izango zela, hori da, lurreratzea pixka bat, maila kontzeptu abstraktuiek gurera nola ekarri jakitea eta trantsizio hori ez, hain beharrezkoa zaigun trantsizio hori nola egin aztertzea. Ondorioak jasotzeko datarik baduzue? Asmoa da, emaitza uztailerako beranduenez egotea, lehenengo fase honetan behintzat, aipatutako 3 lerro hauena, eta uztailerako beranduenez, eta goizenez maiatzerako. Eta lehenbiziko emaitza hauekin ikusi beharko dugu hurrengo kurtsora begira zein beste pauso eman, minon, kurtso honetan bukatu beharko dugu. Eta amaitzeko, Bidasoa eskualdean egingo duzu lanketa, baina Euskal Herri osora zabaldu nahi duzue behatokia? Berez, Bidasoako elkartea gara eta saiatzen gara Bidasoa aldean eragiten guk ulertzen dugu ekonomia soziala badela eraldaketa sozialerako tresna interesgarri eta beharrezko bat, eta horretiken gure eskualdean saiatzen gara eragiten, ezta? Eta gero ja haratago egiten dugu sarean lan egiten dugu, olatukopen baitan gaude baita edo beste batzuekin aliantzean ari gara lanean, baina ez dugu beste lurraldetara iristeko asmorik. Hau da, gure ereduan inork nahiko balu errepikatu eta guk ere beste ereduak hartzen ditugu. Orduan hortuan, kasu hortan bai, binon bestela guk egun ez gara joango Euskal Herrira egitera, uste dugura hor bakoitzak bere eskualdetik egin barrekoa dela. Ondorioen zain izango gara orduan, eskerrik asko Dornaku Lantz, B Bidasoako trantsizio ekosozialerako behatokiaren proiektu arduraduna, B Bidasoako
trantsizio ekosozialerako behatokia orkestearen. Bai, mila esker zuei. Ekonomia gaietan segiz, Nafarroan gutxieneko pentsio duina aldarri duen plataforma dugu albiste, Irune Rejano. Gaur, ahora 1080, orain herri ekimenak prentsaurreko bat deitu du 2024ko Nafarroko aurrekontu partida bat eskatzeko 1080 euroraino gutxieneko pentsioak osatzeko eta horretarako urrengo ostegunean udaletxe plazan mobilizazio bat deitu dute. Ahora 1080 orain herri ekimenak 2024ko Nafarroako aurrekontuko partida bat eskatzen du 1080 euroraino gutxieneko pentsioak osatzeko. Pentsiodunen mugimenduaren borrokari esker, pentsio duinen aldarrikapenak eztabaida politikoan jarraitzen duela uste du ekimenak, baina gutxieneko pentsioak osatzeko konpromiso argiak eskatzen dituzte. Iñaki Zabaletan, 1080 orain ekimeneko kideak egoeraren inguruko datuak eman ditu. Gizartean gero eta jende gehiago dagoela bizi baldintza duinak mantentzeko nahiko dirusarrarik ez duena. Nafarroan 51.000 pertsona daude gutxieneko 1080ko pentsiorik ez dutenak, horietatik 176 emakumeak, eta horregatik pentsiodinen mugimenduak, eragile sozialek eta eragile sindikalek Nafarroako 2024ko aurrekontuetan gutxieneko 1080ko pentsioak osatzea eskatzen dugu. Aurrekontu akordioak ez du jasotzen gutxieneko pentsioak 1080 euroraino osatzeko berariazko konpromisorik. Ekimenaren kideek diotenez, zoritxarrez, Nafarroan 5 aurrekontu akordioren ondoren gutxieneko pentsioek 1080 euroraino osatu gabe jarraitzen dute. Eta pentsiorik apalenak dituzten pentsiodunek ez dute oraindik bizi baldintza duinik. Hori guztia dela eta, Otsailaren 29an 11etan, Iruñeko udaletxean mobilizazioa deitu dute. 2024ko Nafarroko aurrekontuetan pentsioek 1080 euroraino osatzeko eskatzeko. Egun horretan, kanpaina honetan bildutako sinadura guztiak eta ekimen honek aurkeztutako mozioa onartu duten udalen zerrenda erregistratuko dituzte parlamentuan. Aldarri ez gabiltzala, Araban, Txagorritxu ospitaleko urgentzietako langileek mobilizazioekin diete. Txagorritxu ospitaleko larrialdi zerbitzuaren egoera salatzeko mobilizazioei ekin diete urgentzietako langileek. Azaldu dutenez, larrialdietara gerturatzen diren erabiltzaileek ordu luzez itxaron behar dute arreta jaso ahal izateko. Egoera hau, Santiago ospitaleko urgentziak Txagorritxura mugitu zirenetik ematen ari dela baieztatu dute. Zentralizazio hura lehen arretan dagoen profesional faltarekin batera, Txagorritxuko urgentzietara gero eta paziente gehiago ailegatzea suposatu duela azaldu dute. Osasun langileek zentralizazioa murrizketatzat hartu zuten, bi larrialdi zerbitzu izatetik bakarra izatera pasa baitzen. Osasun sailburu den Gotzone Sagarduik aitzitik Arabako zerbitzuak hobetzeko lanean daudela baieztatu du. Larrialdi zerbitzuak Txagorritxun zentralizatzeko erabakia baliabideen birmoldaketa baten ondorio izan zela aipatuz. Tenemos la responsabilidad de distribuir nuestros recursos de forma que se preste el mejor servicio diario a toda la ciudadanía sin que ello suponga ningún recorte porque no lo es. Gauza korrela, Arabako esiko langileek kontzentrazioak burutzen ari dituzte egunero goizeko 7:30 Txagorritxuko urgentzietako sarreran. Politika gaietan ireki dute epea posta bidezko botoa eskatzeko Eusko Legebiltzarreko bozetarako apirilaren 11 artekoa izango da Korreosek jakinarazi duenez.
dagoeneko 2 urte pasa dira, 2022ko otsailaren 28an Pablo González Euskal Herriko kazetaria Polonian atxilotu zutenetik. Migrazio krisiaz informatzen ari zela atzeman zuten Ukrainiako mugatik gertu. Poloniako fiskaltzak Rusiako zerbitzu sekretuen alde lan egitea egotzi zion eta orduz geroztik Randov espetxeko ziega batean dute preso, 730 egun egin ditu barrote artean. Gaiaz hitz egiteko, Jana Goiriena, Pablo Gonzálezen bikotekidea dugu gurean. Arratsaldeon, Jana. Bai, arratsaldeon. Pablo González espetxeratu zutenetik 2 urte bete diren honetan, zer dakizue Gonzálezetaz? Bueno, ez da asko dakigune, dakizu modun ezingu beraz berbarik egin zuzenien, orduan datoskune informazioe beran abokatuen bitxartez da, beran abokatuari deitzuten zonien, eta altze asko zen karta apurren bitxartez, askanengoa atzo jasona ben, baina abenduen 11 da, beraz ez dut uste kontutan hartuteko modukudanik, eta beran abokatuek pasadan astien egon zin bera bizitzaten kartzelan, bai amengu eta bai poloniarrak, eta askoen, ondo topa da bela osasunez, animoz bebai, egonkor, gora berandizek eukideuz, baina, oin behintzet eurek ikusi da benin, ondo egon da. Gora berandiekin beraz. 2 urte hauen ostean, senitartekoak nola dramatzua zue egoera? Kostata ulertu ezinik zehaitzi segiduten 2 urte eta gero olanik epaiketarako fetxari barik eta ize atxilotu benien ukibazen baldintzatan. Eta, alandabe, geure hartin alkar babestuz eta aurrera eginez, egiz esan gogorra da eta semieri ulertaraztie gatsa. Pablo preso hartu eta espioitza akusazioa eman ziotenean, laster ukatuko zela zirudien akusazioaren zentzugabekeriagatik. Ordutik, bata bestearen atzetik etorri dira espetxealdiaren luzapen albisteak, azken albisten arabera, beste 3 hilabete luzatu dio espetxealdia Poloniak. Honekin, 8. aldia da, zer dakizue haren epaiketaz? Badu datarik edo... Ez da datarik eta ez dugu uste epe laburren helduko da nipez. Poloniak zigorrazko jaso deuz, behin-behineko espetxealdize eta horren luzaketak sistematikoki erabiltzen deuselako presun kontra eta batez be, frogarik estekoen, beraurka frogarik estekoen presun kontra. Eta karguripe ezin da benen aurkeztu erabiltzen deu metodo hau. Ganera, Polonian, behin-behineko espetxealdizek esteko mugarik, esteko lehezko mugarik adibidez, hemen dauen modun 2 urtekue, edo salbuespenez laure luzetu aldana, han ez dau. Euki aldabe holan, urte 2, 4, 6, eta ganera hori erabili eitzen dabe, estekoenin zeaz aurrera, estekoenin epaiketa batera eruteko modukorik ezer. Beraz, ez dugu uste epe laburren epaiketa helduko danik. Epaiketaren datarik ez baduzu ere, epaiketa nolakoa izango den beldur zarete? Bai, egiz esan bai. Oinarte prozeduran zelako irregulartasun izen ikusitxe, kontutan eukibigu, adibidez, lehengo bizta abokatu barik eintzoela, bertako zerbitzu sekretu epe interrogau izendabela abokaturik aurren okibarik, urtebete osoz beran konfiantzazko abokatu eri ez dutzuela itxi defentsako parte izeten, eta ondino 2 urte pasau dizen honetan, beran abokatu taldi, bai poloniarrak eta bai amenguek, ez tekoela beran akusazio espediente osuen sartzeko aukerarik, horre gauza guztizek ikusitxe, ez dugu espero epaiketi ebe guztiz garbize izango da. Nik gauzak aldatuen biko dabe bertan, epaiketarako be gu lasai juteko. Orduan, beste behin giza eskubideak urratuko zaizkiola uste duzue? Ustegu baietz, oinarte be urratuten da bizkizoz, defentsarako, defentsa efektibue eukitzeko eskubidea behin da barriro urratuten da biltzoz, orduan guk ustegu epaikete datorren erako holan izango dala. Oba aldatzen bada, nahiko genke aldatuti, igual gobernu barrizeko horre zeo zer esaterik eukiko deu, baina ez dau zantzurik, oinarte behintzet. Lehen ere aipatu duzu abokatua du Gonzálezek, zer dio egoeraz? Behitxu, pasadan hastien bizitan joan jakonien, beste gauza batzun hartin frogatu alizen ben, zelan bertako fiskaltza oin 2 urte garrenera dabilen eitzen,
oindala urte bitxik einde egon biziren ikerketak. Hau da, bera, atxilotu benien, esaten ben froga ba egozala, investigazio bat aldez aurretik einde egon zala, baina oinda bizikusten ez dala holan. Hori da frogatu alizen duen gauzatako bat. Nolako harremana duzu Espainiako gobernuarekin? Zein izan da Espainiako gobernuak egoerarekiko hartu duen jarrera? Bueno, guk Espainiako gobernuaz ez teko guestetariko harremanik, bakarrik Espainiak Varsovian dekon konsulaz, baina enbasa da edo ministeritza mailan inor ez da paraguaz harremanetan 2 urte guzti hauetan. Eta Espainiak hartu duen jarreraren balorazio nahiko eskorra da egiz esan, beran eskubidek defendatu biharrin Polonian alde lerrokatu da, emoten deu Poloniako fiskaltzan parte dala Espainiako gobernu ebe, beran erruduntasun printzipioa urratu deu lehengo gunetik esan eskarguek oso larrizek dizela, eta gero euren aktuazio esa edo justifikau dabe esanez, bueno, badeko laguntza konsularra, konsule bizitak eitzen zela, badeko zela abokatuek, eta ganera gero guzurre esan deu, beran oinarrezko eskubidiek guztiz bermatute dauzela esakeran, hau ez da egize, orduan gobernuen aldetik falta larrize sumatuten gu, babes falta larrize. Babesa aipatu duzu, kazetarien aldetik eta baita herritarren aldetik babesa jaso duzu, ezta? Bai, batez bamen Euskal Herrizen jasogu eta jasoten gabiz eta emoten deu gero be geure atzin nukiko guzela geu laguntzen eta berari elkartasune helarazten. Oso garrantzitsue da, batez be kontutan eukinde maila instituzionalien eta gero Espainia mailako komunikabidean dizen aldetik zelako isiltasune egondan ikusitxe. Pablok babes hori jaso izan du? Helarazitzeu kartan bidez, eta abokatuek deitzu, bueno, berak abokatueri deitzu altzonin, nik esaten zaba, deitzuten zunin esan hause eta hause, hain komunikabide paradala kontaktu niaz, eta babesa agertzen duela, eta abar, zantzue badekoz, notizia purroa badeko, baina, bueno, ez da bardin sentiten amendik eta barrutik. Ez dut uste guztiz heltzen jatzonik amen mobiten dan guztize, baina, bueno, parte bat bai. Horren arire, beran abokatuek esan deu, bizitan joan jako zenin pasadan hastien eruntzu ezela, amengo albiztietatik ataraneko kopizak eta, berak jakin deizen zelako babesadekon, eta hori dala eta eureri, abokatueri, espedienti zabaldutzoela. Beraz, pentsa ze jarrera dekoen hango agintarizek. Ea Pablo Gonzalezen egoerako bera egiten duen, esker mila Oiana Goirienea, gaur gurean Euskal Kazetariaren eskubide urraketak beste behin azaltzearen. Ongi izan. Eskerrik asko zeueri, tondo izen. Besterik ez gure aldetik informazio gehiagorako, badakizue sartu gure sare sozialetan edo 11.eus atarian. Ziztada eta Erlantzen ahotsak abestia da urrengoa. Ongi izan. Nire burutik kanporatu nahi zaitut benetan, alferkeria gainerakoen esanetan. Itzala dutatzean, bultzaz laguntza eskean, jateko gogorik ez dut, zer dugu zuta biotartean. Zer dugu zuta biotartean, zer dugu zuta biotartean, tartean. Urakure bezala